Bere kargo hartzeko, alkatea bere kargo hartzeko, honako galdera honi erantzun behar dio. Zindagizu edo agintzen duzu zure kontzientzia eta oheregatik zintzo beteko dituzula alkate karguak berekin dituen betebeharrak erregearekin leial izanez eta konstituzioa estatuaren funtsezko arau gisa zainduz eta zainaraziz? Juráis por cumplir fielmente las obligaciones del cargo de alcalde con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado? Legeak hala aginduta, bai agintzen dut. Señor Juan Carlos Izaguirre Hortelano, toma usted posesión del cargo de alcalde del excelentísimo Ayuntamiento de Donostia San Sebastián. Juan Carlos Izaguirre Hortelano jauna, hartua duzu Donostiako udaleko alkate kargua. Barkatu atrebentzia, ez bagara formal ari, bilintz bezala udalean sartu bagera kantari, eta kantuz gaurtik ekin biharko Donostiari, auzoetatik datozen haizeak orrazteari, eskerretik begiratzen diogu itsasoari, aro berri bat dakarren herritar olatuari, zorionak Donostiri eta Euskal Herriari, portu bat jarri diogu guztion esperantzari. Zorionak eta eskerrak Igeldo, Zubieta, Altza herriei eta Donostiako gainontzeko auzoei. Eskerrak eta zorionak hainbeste lana egin duzuen hoi. Lortu dugu. Donostiako alkatetza ezkerrekoa, abertzalea, independentista eta soberanista da. Donostiak aldaketa politiko eta soziala gauzatzera dijua. Euskal Herri guztia, ilusioz eta itxaropenez ikusten du gaurko eguna. Ez ditugu ahaztu nahi, preso dauden lagunak eta sanitartekoak. Juan Carlos, lehenik eta behin zorionak gaurko egunadatik. Ez ustekorik ez da izan eta gaurtik alkate zara Donostian. Zorionak nik uste Donostia guztiei, ze danok nola betitzuten apustu aldaketaren alde. Gu kingo dugu horren alde pertsonalki, baina atzetik jende asko dago, ilusio asko egon da, eta zorion hori nik uste danetzako dira. Ez ustekorik ez, esan dugun bezala, ikusi dugu alderdi sozialistakok eta alderdi popularrek egin dutena, jeltzalek denak esandakoaren arabera hitzak ere entzun dira, baina bueno, esandakoa, ez usteko handirik gabe hartu dituzunak. Hori da, esan genuen gune ustez horrela izango zala, egia da azkeneko minutuan jokatu da partida izan dela, baina bai, ez ustekorik gabe, eta hilartik ez, gaurtik aurrera ja, ardura handiakin, baina ilusio eta gauzak aldatzeko grinadekin aurrean.
esan duzu gero ere zutabe batzuk edo oinarri batzuk jarri daudela, Aldundi ere hor daukazue, Aldundiarentzako baikortasunez? Bai, Aldundia ere Bildurentzako izan beharko luke, eta izango da, eta ez dakit nola bukatu dian beste herritan emaitzaketa, baina pentsatze gaurko eguna historikoa dela, Bildu korrezkatzen duena instituzioetara iritsi dalako, eta Euskal Herria bizitzen duen normalizazioarako prozesu honetan, urratza handia izan delako. Azkenik, keinu txiki bat egin diozu zure lehenengo segundotan alkate bezala, ze eta pertsolaritzari, euskalgintzari bertso bat bota duzu? Esan dugu gure ardatz nagusietako bat hiri jau eta Euskal Herria euskalduntzea dela, eta usten dugu lehenengo kultura sustatu duela dagoela, eta kurritu zaigu modu polita esan zutekela bertso batekin hastea gure interbentzioa.